Martin naiz, eta Zumarragan jaio nintzen. 10 urte ditut. Ni anai bat dut, ere arreba txiki bat dut. Nire zaletasunak eskiatzea eta igeri egitea da. Bueno, agur eta beste bat arte. Kaixo, ni Mohamed naiz, Marrokosen jaio nintzen. 1997an jaio nintzen. Nire zaletasunak die futbola eta parkour, eta baita breakdance. Nire arreba bat daukat, 14 urtekoa, 20 urtekoa, eta beste eta nahi bat 2 urtekoa, 10 izenekoa. Bueno, agur. Hola, Nano. Hola, Rubén. Te vamos a hacer unas preguntas del colegio. Ah, vale. ¿Qué es la más cosa que te gusta del colegio? Gimnasia. ¿Y más cosas? Sí. Plástica, motoricha con lunes y eso. Vale. ¿Qué tal vais en el campeonato? Bien, vamos ganando, pero Beñat y estos están bien también. El Talgo y esos también. ¿Quién crees que va a ganar? Pues se supone que todos igual, todos. Algunos, no sé, es que el campeonato está muy difícil ahora. ¿A tu hermana Shakira le gusta venir a la escuela? Sí, es que está muy contenta. Bueno, agur. Agur. Kaixo, Adrián, bista bat egingo dizu, bale? A ber, gustatzen altzaizu futbola? Bai. Vale. Zer modu zoazte kampeonatuan? Bueno, partido bat ez ziguten anulatu Maribik azkeneko sekulako esan. Pero, bueno, azkeneko galdi genuen politiko zantzat. Ba, ez da importa. Ekipo ona alduzu, Bueno, jokalari onak baditugu, Kamara bezala una moja, pero Kepa baita oso ona da. Bueno, Javier, bai. Vale. Zure ustez ze ekipo da kampeonatu hoberena? Posibilitate egiten izan daite horia eta horia. Gehienak, hola. Eta txarrena? Txarrenak, horria dago, barria dago. Eta segaldatik ekipo mutikoak zein da hoberena? Mudugatik? Bueno. Kepa, Peña del Garza, Mentia... Bueno, ez da gero. Asko da sona. Vale, moja. Agur. Bueno, agur. Gaur, liburu berri batekin gatoz. Simonen baseria. Gustatzen altzaizu animaliak? Ba, Simonen baseria hemen daukazue. Simon animali asko ditu. Orain esango dizuet laburpena. Simonen baserian badira zaldiak, oiloak, ateak eta untxiak. Eskortan libre ibiltzen direla. Kontu zibili, untxiak jabearen txapula datorretan. Orain pixka bat irakurri egiko dizuet. Simonen baserian abere pila bat dago. Ikuiluan bada zaldi arre bat. Jeremias deitzen diotena. Zaldia, alpapa eta zalkea jaten du. Aldian behin, Simonek eskuila batez bizkarra garbitzen dio. Gustatzen zaizue liburu hau? Ba, Milaren liburutegian ikusiko duzue. Nahi duzue zenbat jakin zenbat liburu ditugu? Ba, beira. Lehenengoa, nire eskola.
Bosgarrena, Simonen baserria. Seigarrena, 10 erle laranja sailean. Zazpigarrena, Jotxetxo eta bere amestera. Zortzigarrena, Munia ore azpian lo. 9garrena, emaidazu eskua. 10garrena, Jumboaren albuna. 11garrena, Victor beratzen. 12garrena, Iban Zaldun